independentziari, bai eskubide sozialei, bai nahi dena. Guk batzuk presatu eskualdera begira. Asmoatan, zuekin konpartitzea asmoa horren, eta beste bat, hilabete hauetan, ditugun lanak eta kontaktuak bizkat azaltzea, eta badera kontaktua zertzea martxako gutxiari begira. Uste genuen, baiezkoaren aldeko kanpaina haure Martxoak emeretzin, edo martxoaren emeretzian. Martxoak emeretzin, bai buru jabetzari. Aurreneko londo. Bai independentzia. Bai buru jabetzari. Bai berdintasunari. Martxoaren emeretzian, bai Euskal Estatuari. Beste gabe, Bai Euskal Estatuari. Bai Euskal Herri Independienteari. bai justiziari. Zer esan behar deu? Martxoaren emeretzian, bai. Martxoaren emeretzian, bai! Martxoak emeretzian, bai bertako lehen sektore indartsuetik. Bai Euskal Estatuari. Bai, Tolosaldean, ospital publikoari. Bai Euskal Estatuari. Emeretzian, bai. Martxoak emeretzian, bai independentziari. Martxoaren emeretzian, bai berdintasunari. Bai independentziari. Martxoak emeretzian. Bai buru jabetzari. Aduna. Euskal Errepublika. Independiente batek. Parte izatea. Nahi dugulako? Bai. Martxoaren emeretzian, Bai etorkizun hobeari. Martxoaren emeretzian, Bai buru jabetzari. Bai etorkizun hobeari. Bai berdintasunari. bai justiziari. Bai Euskarari. Zoma toma falsa, Bai Euskal Errepublikari. Martxoaren emeretzian, bai, zesan deu? Martxoak emeretzian, bai buru jabetzari. A ver, kerro. Martxoak emeretzian, bai buru jabetzari. Aurreneko. Hau guztia egako.